Jainkoaren semea zera zu, Israelgo erregea zera zu. Jesusek erantzun, itunpean ikusi zintudala esan dizudalako, sinisten aldezu. Hori baino handiagorik ikusiko duzu, eta esan zion gainera, haranik egia esan, zerua zabalik ikusiko duzue, eta jainkoaren ereduak gora eta bera, gizonaren semearen gainean. Jaunak esana. Gure arrotiko eta herriko zaindariaren egunean ekarri behar, meza sartu ospatzera. San Miguel modu berezian gogoan hartuz. Esan genezake, horiek diru oso importantea dela San Miguel, baina gure inguruan harenganako devozioa nik esango nuke are handiagoa dela. Haralako santutegiaren itzalak hartzen dituen gure herri guzti hauetan, San Miguel oso maitea dugu, eta herri askotan bertako zaindaria beti ere dugu San Miguel, hemen harriko den bezala. Eta hari gure aurrekoek nola ere bere babespean jarri nahi izan zuten herria, bertako izan guztiak, bertako gauza guztiak, herriaren martxak, elkartasuna, bakea, maitasuna, fedea, horiek denak zaintzeko eskatuz, Miguel Goiei eruari. Eta gaurkoan ospatzen dugu. Gainera, pentsatu behar dugu, airekoak mezulari ditugula. Airekoek mezuak dakarzki dute. Hain zuzen ere, griegoz, aireko hitzak hoxe esan nahi du, mezua, mezularia. Eta sari ere, mezu printzipala, nagusia da, ez dagoela inor, ez dagoela ezer jainkoa bezalakorik. Bere izenak hoxe esan nahi du hebreoz, Mijael, nor jainkoa bezala. Eta gogoratzen dugu ez dagoela inor jainkoa bezalakorik. Ez mundu honetako boteretsurik, aberatsik, famaturik, inongo pertsonarik ez dago jainkoarekin konparatu daitekenik. Munduan historian izan diren pertsonaiarik handienak, enperadorerik boteretsuenak, denak desagertu dira. Mundu honetan egongo diren imperio bortitzenak ere bata bestean ondoren lanak erori izango dira. Eta jainkoak beti hor dira. Horixe da San Miguelek gogora ekarri nahi duen errealitatea. Beste inoretan, beste ezenetan, ez ezagula jarri konfiantza jainkoarekan ez bada. Bera baitan, betirekoaren bakarra, bera baitan, ahal guztiunaren bakarra, bera baitan, onuna den bakarra. Gainera, badakigu, Jesus eta erakutsi digulako jainko ez dela bakarra, handia, ahal guztiuna, hori bai, hala da, gauza guztien egitea, baina baita ere, Jesus eta erakutsi digu dela erronkisua, batez ere, maite gaituela. Gainera, maite gaituela pertsonarekin, gutako bakoitza, hartzaile batek bere argi bakoitza ezagutzen, bereizten eta maitatzen
eta zuzen orain eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, kandoikoa guztiru beti egiteko horri. Eta zure handitasuna gorestean, zure ingeruak eta goi ingeruak oslatzean, beroiei ematen diegu guzteak zu goresten zentu gauna, eta goi etortzen diegu edartasunak zu neurriakoa zerala erakusten digu, eta izate guztiak bainakoa. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, beronen bitartez du aingeroen taldeak zure santutasuna goresten, eta haiekin batera guk ere pozik adoratzen zaitugu bihotz batez kanari.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jakoiko alduzki horri Espiritu Santuarekin batean, ospe daitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, itur gabe esan dezagun, gure eta zero eta zerana, santu izaneri zure izena, eta horregi zure erreinoa, egin zure gaia zeruan bezala gurrean ere, emain duzu gaur egunotako doia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen diogu ezkero, eta ez gure artean, baina atera gaitzazu gozatik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emain duzu bakera gure egunotan, zure erronki edo eskartekaturik garri bizi gaitezen, eta estuaketan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da, gure bakea uste duzuet, nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa bezala, eman duzu elizaren bakea, eman batasuna, erregiz baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zurekin, eta eskuri eman gabe, eman zure bakea. Jakoiko Espiritu Santo, una hemen jakoiko Espiritu Santo, una munduko bekatuak kentzen duenak, zoriontsuak jaunaren behiragailuak. Egin dezagun horrek.
Bilboko Eukaristioaren jauna